Kaixo, ongi etorria. Monomioen arteko batuketa, kenketa, biderketa eta zatiketa nola egiten diran ikusiko dugu orain. Eta hortarako eskema bat dago taula moduan jarrita. Nik uste dut honekin zuentzako lagungarri izan daitekela. Eta da, batuketa eta kenketa noiz egin daitezke? Antzekoak direnean, bestela ezin da egin. Zer egiten da koefizienteekin? Batu edo kendu, segun batuketa edo kenketa den. Letrazko atala, antzekoak direnez, berdina mantentzen da. Emaitza izango da letrazko atal berdina jarriaz. Eta emaitza ze izaten da? Ba, monomioa eta beste batzuetan binomioa edo trinomioa edo ez. Ze ezin baldin bada batuketa egin edo kenketa, binomioa gelditzen da. Biderketa nola egiten da? Biderketa beti egin daiteke, ez hemen bezala, ez du izan behar antzekoak, beti egin daiteke biderketa. Eta ze egiten da koefizienteekin, aurreko zenbakiekin bidertu, eta letrazko atala ze egiten da? Ba, mailuk joaten dira batutzen. Eta emaitza monomio bat ateratzen da. Zatiketa noiz egiten da? Ba, beti. Zatitzailea zero ez bada, noski. Eta nola zatitzen da? Ba, koefizientea zatitu egiten da. Komarik ez jartzeko, batzuetan sinplifikatuta nahikoa da, beste batzuetan zatiketa egin ondoren zenbaki oso bat emango du. Letrazko atalakin, mailak kendu egiten dira. Eta emaitza, hiru motatako emaitzak daude. Edo zenbaki bat atera daiteke, edo monomio bat, edo zatiki algebraikoa. Hau egiteko, zatiketa egiteko bi modu daude. Hau da, modu bat, eta gero erakutsiko zuet bigarren modu bat. Gero zu ikusi behar duzu zer den zuentzako gustukoena eta nun aurkitzen zean lasaiago egiterakoan. Orduan hemen daude batuketak, kenketak eta jarrita goazen banan-bana egitea. Hau zer da? Monomio bat, bost ixa ber bi, hau beste monomio bat, ixa ber bi, batuketa. Batuketak egin behar dira bakar bakarrik antzekoak baldin badira. Antzekoak dira? Bai, ixa ber bi, ixa ber bi. Orduan egiten da, koefizienteak batu edo kendu. Honek zer du koefiziente bezala? Bost. Eta honek bat. Orduan egin behar da, bost gehi bat. Koefizientea batu eta letrazko atala berdina mantendu, ixa ber bi. Hau zenbat da? 6 ixa ber bi. Erdiko pauso egin behar da? Ez, egin daiteke buruz. Ez da derrigorrezko egitea, Hemendik honea pasa daiteke. Bigarrena, kenketa bat da. Beti galdetu behar da. Antzekoak dira? Ez. Orduan, zein da bere emaitza? Ba, emaitza hau da. Kenketa honen emaitza hau da. Berdina kopiatzea izango litzake. Nahi baldin baduzue. Edo beste hemen jarri. Hau da, emaitza. 7 A ber bi, ken bi A. Hemen, antzekoak dira? Bai, antzekoak dira. Orduan, ixa delako eta hemen ixa. Orduan, zer egin behar dugu koefizienteekin? Ba, goazen jartzea. Erdi bat, eta hemen dugu kei minus. Kei minus da plus. Orduan jarriko dugu gehi erdi bat, parentesi artean biak, eta letrazko atala mantendu, ixa mantentzen da. Erdi bat, gehi erdi bat, bi erdi. Baina bi erdi, hola, bi biren, hori bi biren da bat, eta bat ez da jartzen, horregatik emaitza da ixa. Hurrengoa, antzekoak dira, ze kenketa bat da. Ba bai, orduan koefizienteak kasu honetan kendu egingo dugu, jarriko dugu lau ken zazpi, eta kanpoan A, B ber bi. Esan dugulako letrazko atala berdina jarraitu behar dugula izaten. Lau ken zazpi minus hiru, A, B ber bi. Hau ere egina dago. Eta orain ditugu biderketak eta zatiketak. Badakigu beti egin daitekeela, orduan beti egingo dugu. Zer egiten dira koefizienteak? Bidertu edo zatitu. Ba, bi bider lau, zortzi, eta mailak batu edo kendu. Ze ikusten duzuten bezala, berrekizuna berdina da. Orduan mantentzen da ixa, eta batu egiten da. 3 gehi bi, bost. Orduan emaitza hau izango litzake. Zatiketan, zatiketan zatitu egin behar dira koefizienteak, hemen jartzen duen bezala. Minus hamabi, zati lau, minus hiru, ezta? Eta orain,. Maila goazen kentzea. Hemen dago 2, eta hemen ez dago ezer ere. Beraz, zer da hori? Bat. Ez badu ezer jartzen, da bat kamuflatu bat, desagertuta dagoena, simplifikatuta dagoelako. 2 ken bat, bat. Gogoratu, bat ez da jartzen, uzten dugu horrela, eh? Orduan, hau izango litzateke emaitza. Minus 3 ixa. Beste honetan, zer egin behar dugu? Koefizienteak bidertu. Orduan, goazen egitea, hola jarriko dituen bat, 5 bider 2, 10, bat bider 3, 3. Orduan, koefizientea ja bidertu dut. Eta orain, mailak batu egin behar ditut, biderketa delako. Ixa bider 2, eta hemen dugu beste bat. Zenbat ixa ditugu? Ixa ber 3. Eta hemen i ez dago, eta hemen bat dago. Orduan, hau izango litzateke emaitza. Eta azkena, 4 zati 3, komarekin ateratzen da periodikoa, ez dugu jarriko, jarriko dugu 4 zati 3, berdin, 4 heren, eta kito. Zatiketa egin gabe, eh? 4 heren. Ja, koefizienteak zatitu ditugu. Eta orain mailak kendu behar ditugu. Hemen bat, eta hemen bat, bat ken bat, 0. Beraz, A gabe gelditzen naiz, B ber bi, B ber bi, bi ken bi, 0. Orduan, horrela ez dugu jartzen, eh? Letrarik gabe gelditzen da, eh? 4 heren, eh? Horrela da. Ikusten duzuen bezala, zenbaki bat atatzen zaigu, eh? Atatzen dira edo monomioak edo zenbakia. Eta esan dugu zatika algebraikoa ere atera daitekela. Orduan goazen ikustea nola izaten den. Hau da egingo dugun azkeneko ariketa. Zatiketa bada eta erakutsiko dizuet beste modu bat egiteko. Behar bada gehiago gustatzen zaizue ikusiko dugu. Hau ikusten duzuen bezala nahiko konplikatua da. Orduan egingo duguna da zatiketa hau jarri era hontara. Zati. Eta hau da goikoa eta hau bekoa. Orduan goian jarriko dut 30 deskonposatuta, bikin 15, hirukin 5, bostekin bat. Orduan hau da bi bider hiru bider bost, jartzea 30 edo bi bider hiru bider bost gauza bera da. Hau ere deskonposatu egingo dut, eh? Jarriko dut A eta B eta B. Hoi goikoa. Orain bekoak. 12 deskonposatuko dut, bikin 6, bikin 3, hirukin bat. Orduan da, bi bider bi bider hiru. Gero dut deskonposatuta A bider A eta hemen bider B. Orduan badakigu batuketa eta kenketak ez badaude eta dena baldin badira biderketak joan daitezkeela kentzen, goian daudenak eta behean daudenak. Hau da, izendatzailean daudenak eta zenbakitzailean daudenak. Orduan, kentzen dut bi bikin, hiru hirukin, A akin, B bekin. Ta ze gelditzen zait? Gelditzen zait bost, B, eta behean bi eta A. Hau izango litzateke emaitza. Bost biren B zatia. Honi deitzen zaio zatiki algebraiko bat. Lehen ikusi ez duguna, hau izan daiteke emaitza mota bat. Orain beste erara egingo dugu. Ikusiko dugu ze gustatzen zaizun gehiago. Hau edo orain esango dizudana, eh? Nola egiten da? Egin behar da zatitu koefizientea 30 zati 12 egin behar da. 30 zati 12. Eta gero simplifikatu, noski. Gero zein behar dira, mailak kendu. Honek zer du? Bat. Bat, ken bi, minus bat. Eta hemen bi, eta hemen b bat bakarra dago, orduan bi ken bat, bat. Hau izango litzake, orain goazen hau txukun jartzera, ezta? Berdin. Ea, 30 hamabiren, simplifikatu egin behar dugu, eh? 30 hamabiren, izango da, biak, bikin, 15, seiren, eta orain biak, hirukin, bost, eta hemen bi. Beraz, hemen jarri beharko dugu bost biren simplifikatuta, eta hemen a ber minus hau, a ber minus bat, joan, eramango dugu bera, minus delako. Hona, eramaten dugu bera, eta goian gelditzen da b. Eta ikusten zuen bezala, emaitza bera ateratzen da. Era bat egin da, edo beste era bat egin da. Batuketa, kenketa, biderketa eta zatiketak egiteko, nik uste dut oso ondo datorkigula eskema hau edukitzea. Eskema mota hau taula moduan jarrita dago eta informazioa nahikoa dago. Honekin bukatzen dut. Beste bat arte, agur.